Amets Arzaiuz eta Ibrahima Baldek idatzitako Minan liburua. Biak ditugu lagunak, eta kantuan nondi datozen ba, gero kantatuko dugun kantua liburu hortatik sortua da. Eta horregatik, nahi genuke, historia hori gaur hona ekarri Andoainen bizi diren bi euskaldun hauen ahotik, bi andoaindar hauen ahotik. Jende batek jaio den lekua jaio delako, egin behar duen derrigorrezko bidai hori ez ezagun ahaztu. Amets egiten dugulako denok eskubide berdinak izango ditugun mundu batekin. Pertsona guztiak, eskubide guztiak. Mina. Ikusten duzu mutik hori eserita dagoena, egurrezko aulkian, hori usname da. Orain dela 2 hilabete iritsi zen da. Aterpetxean beti liskarrak sortzen ditu, ez da sekula baretzen. Egun guztian ez du etxik egiten. Salbu zigarro bat eskatzeko hori bakarrik, beste guztiak ahaztu zaizkio. Denek esaten dute erotuta dagoela, bai, erotuta. Itxarraza da, baina nik ulertzen dut. Nik ere badakidalako, zer den espiritua izulika ibiltzea. Eta abiatzen denean ez da erraza berriz ekartzea. Jende asko dago, hola, nik ikusi dut. Libian, Algerian, Morroko, jendea galduta. Etxita, nahiago hilda, baina bizi. Bizi jakin gabe norako, jakin gabe zertarako. Hemen ere berdin da. Begira hor dago Osmane, gaur ere, bere egurrezko aulkian. Ikusten duzu, zer ari ote da pentsatzen, lortuko ote du oraintzen du guztia ahaztea. Salud,